Neri dagokit, ba, gai igual, arrotzena, ez? Latzena. Piskat, kurrikulumean, kompetentzia digitala, josi jarritzean hori, ez? Kompetentzia digitala, kurrikulumean. Nola da, holako irakurketa azkar bat egiten saiatuko nahi. Kompetentzia digitalaren indarguneak edo heldulekuak nun topatu ditzazkegun kurrikulumean. Azken batean, kurrikulumetik abiatuta, ziberri hogeitik abiatuta, gero gelara, irugarren konkrezio maila hartara, eramatea izango da irakasleon lana, gure lana, ez? Baina, oin arte ez bezala, pentsatzen dugu, kompetentzia digitalak badula olako, bueno, bultzada edo silegitasuna edo badegu non eta zeri heldu digitala ere geletara eramateko eta gure proposamen edo unitate didaktiko eta proposamen kurrikularretara. Bueno, ondoren Josune Grekak azalduko digu bera pizkat dator ikas materialen sorkuntzaren bueno, eskarmentutik edo esperientziatik kompetentzia digitalak ikasleen eguneroko ekintzetan. Lehenengo egunean Xabier Garagorik ere esan zigun gehien ikasten dana izaten da ikas materialak sortzea tokatzen zaizunean. Benetan hor jartzen dituzu idea guztiak eta esperientzia eta, ez? Hortik nola bait, ba, ikuspegi hortatik Josunek azalduko dizkigu, ba, zenbat orain arte indako zenbat lan eta zenbat esperientzia. Eta saio praktikoarena gero kontatuko ez. Bueno, deno ja prez gaudela. Bau da, pixkat ikusiko duguna. Heziberri, hogei hori den indarguneak, indargune digitalak, pixkat betaurreko digitala jantziko ditugu, eta, bueno, erreparatuko dugu, heziberrik, bai, marko pedagogikoa, lehenengo nola dit proposamena izan zen, marko pedagogiko orokorra, eta ondoren ja saldu argitaratu dituzte dekretua, dakizuen bezala, bai aurre hezkuntzakoa eta bai oinarrizko hezkuntzaren dekretua. Eta betaurreko hie jantzita, ba, pixkat jungo geha erreparatzen ze alderri heldu diezaiokegun hau guztia aurrera ateratzeko. Lehenik eta behin, kompetentzian profil digital bat daukagu, ikasleen nola baite irtera profil digital bat ere planteatzen dugu. Ez bakarrik dekretuan, bezik eta tresnak ere sortu ditugu gero hau geletara eramateko. Berritzeguneko nola baita alkularien lan bada, bizkat hau gero geletara eramateko, bueno, bat, tresna edo andamiaje antzeko lan bat eskaintzea zuei, ez? Orduan, badegu profil digital bat, bai oinarrizko hezkuntza bukaerarako, hau da, DBH bukaerarako ikasle bete beharko luketen profil digital bat, eta lehen hezkuntza amaierako ere bai. Ez dira preskriptiboa, dira tresnak, referentzia moduan, dikkomen oinarrituta, ba, zuen lanetan, zuen ikastetxetan, zuen proiektotan, ba, kontuan hartzeko. Gero, metodologia aktiboa, da beste indargune bat, kompetentzia garatzeko, bai ala bai, metodologia aktiboa behar dugu sustatu, ikaslea protagonista, ikaslea sortzailea, izan behar du kompetentzia garatzeko. Are gehiago, digitala. Ordu, nola bait, metodologian dago behar bada auzia, ez? Honen, arronka honen auzia. Irakaslearen plea, plearen garapena, ikastarlo edo kompetentzia guztikin batera. Ebaluazioa ere pixkate erreparatuko dugu, ziberrik ematen digu, holako pintzelada bat. Irakaslearen rola aldaketa, ikaslea protagonista balima da, irakaslearen papera izango da, gidatzea, izango da, pixkat, eszenatoki edo
bueno, unidade didaktiko edo kurrikular horiek antolatzea. Eta bukatzeko, bueno, ba, gomendio bat, hori ja nire kosetxakoa da, pixkat, lankidetza 2.0 eskolen arteko lan, proiektuak, ba, proiektu kolaboratiboak, proiektu telematikoak, deitzen zaien, oi. Bueno, sei bat indargune, ea, askar-askar pasatzen dugu. Josu, nesu zai, azu, pixkat, ikusten zunean, denbora jaten dizudala. Lehenik eta behin, bueno, ba, kompetentzia, ikasle kompetentzia zertarako, ba, hezkuntza xede hauen betetzeko, kulturaren oinarriak eskuratu alitzateko alfabetatzea. Alfabetizazioa ulertu behar dugu beste modu batean, kultura digital batean bizigaren, ez? Alfabetizazio nolabait anitza edo anizkuna edo nolabait bultzatu behar dugu. Ez bakarrik irakurketa idazketa, ba, alfabetizazio mediatikoa, alfabetizazio digitala, informazionala, hortan pentsatu behar dugu. Eta behetik hasita, arrezkuntzatik hasita, ba, gure ikasleak mundu oso multimediatiko batean bizi dialako, eta hortan alfabetizatu behar ditugu ere txiki-txikitatik. Bai? Beste bada, bizitzaren arlo guztietako egoerak eta problemak konpontzeko eta hobetzeko aukera berriak sortu, bueno, dana dokigun bezala, gizarte likido honetan dena aldakorra da, une oro egoera berriak, arazoak topatuko ditugu, eta zer esanik ez gure ikasleak, eta hortarako prestatu behar ditugu. Hirugarren xedea da, ba, helduaroko eta bizitza oso baterako prestatzea, bizikidetza harmoniotsua garatzerekin eta gizarte justu eta zuzenago bat eraikitzarekin konprometitua, natura zaintzarekin, garapen jasagarriakin konprometitua, balio batzuetan eztea, atzo ere aterazan behin eta berriro, jarrerak, balioak, badugu xedea, hortan, ezan behar dizuet, UNESCO adibidez, goraipatu dula, hemengo kurrikuluma, ziberri, batez ere ikuspegi humanista hori daukalako, ez daka ikuspegi bakarrik ekonomizista edo utilitarista beste sistematan bezala, gurean nolabait balio erantzi bada, enfoke humanista. Eta azkenik, bueno, ba, bizitzan zehar etengabe ikasteko eta jarraitzeko prestatzea. Bai? Xede horiek lortzeko, ba, ikasleek kompetentziak jakin batzu, oinarrizko kompetentziak garatu behar dituzte, eta guk hortan lagundu beharko diegu. Bueno, kompetentzia badakizue, zazpi diziplina artekoak eta bost zehar kompetentziak. Eta hemen ez da ni matematika du irakaslean niri hartuko dut diziplina matematika kompetentzia eta nahikoa dakat, ez? Lehenengo egunean entzun genuen bezala, Xabierrek gogoratu zigun, bost zehar kompetentzia horiek guztiona direla, une oro landu behar direnak, gelan, eta beste kompetentzien bitartez lortzen dira edo garatzen direla. Gurea gainera, osea, komunikazio gaitasuna eta digitala zeharkakoen zeharkakoa da, orduan zer esanik ez duen garrantzia. Oinarrizko zeharkompetentzia batera erabili behar dira, kompetentea izateko eta ideiak ekintzetara bihurtzeko. Gure proposamen kurrikular guztietan txertatu beharreko kompetentziaria. Nun, ba, prozedura eta jarreretan. Ikaslekin landuko ditugun prozedura eta jarreretan. Elkarrekin, elkar bizitzarako kompetentzia, bueno, hor, seguro, talde lana bultzatuko deula, lan kooperatiboa, dena delakoa, ikasteko eta metzatzeko kompetentzia, teknika jakin batzuk landuko ditugu eurekin, ekimena eta ekintzailerako kompetentzia beti ere erronka jartzen badiegu, ba, beti emango diegu
eurei nolabait aukera protagonista izateko, norbera izateko, autorregulaziorako ba, teknikak, autobaloazioa, hori guztia kontuan hartu behar dugu, eta komunikazio eta digitala barne. Hoien, bueno, hitzez, hitziz gabeko eta modu digitalean komunikatzeko kompetentzian. Gure hain zuzen ere, kompetentzia digitala definitu genuen, ba, Europak hartuzun edo adostuzun definizio horren arabera, ez? Informazioaren eta komunikazioaren teknologia modu sortzaile, kritiko, eraginkor eta seguruan erabiltzea. Ikasteko, aisierako, inklusiorako eta gizartean parte hartzeko. Hori da nola bait, guk ere hartu dugun definizioa. Hau dena, dikkomen arira lotu dugu. Ziberri nola bait, moldatu edo osatu genuen urte horietan, etorritzen ere dikkomen ekarpena Europatik, orain arte ez zegoen markorik Europan, eta hizkuntzakin egindan bezala, hizkuntzetarako marko bat badago, ba, kompetentzia digitalerako egin zen marko adostu bat. Uste, ukerrez banago, 80 aditu edo gehiago parte hartu zuten, bai, izan zen Europa Komisioaren enkargo bat, baino behingoz hori bueno, adostu zuten, eta ematen digu referentzi marko bat. Gurean ez da preskriptibo izango, beste autonomietan bai, ba, dibidez Maite Goñik aipatuzun aurreko gunean, Extremadurako esperientzia. Extremaduran hori nolabait normatibizatu indute, lege bihurtu dute, eta nolabait eskakizun batzuk egongo dira. Maila desberdinetara iristeko edo hortan akreditatzeko. Bai? Gurean ez, zergatik, ba, arrazoi nagusia da, hau gai oso aldakorra dela. Oen, Maite beak ere izan zuen, dikkomen bigarren bersio bat ja atera dela. Zeret, ba, amairuan atera bali mazen lehenengoa, pentsa, hiru urte buruan ja aldatzen da. Eta hain aldakorra izan da, ezin dugu marko finko bat edo marko estanko bat ezarri. Balase, asko lagundu digu ere Ikanosen ekimena, hemen gurean, Euskal Erkidego Autonomoan, gobernuak enkargatu zuen agenda 2015erako agenda digital bat, herritar guztientzako kompetentzia digitalak ba, asaltzeko eta horiek suspertzeko. Hor izan zen, Eusko Jaurlaritzako departamento ia gehienek hartu zuten hori erronka bezala, Ikanosek moldatu zuen edo eraman zuen lan guztia, eta esan behar da, Europa baia eredugarri izan gehela. Hortan, Ikanosek sortu zuen autobalaziorako tresna bat, edo zein herritarrek bere burua balatzeko, aurrekoan josik azaldu zuen, eta hori eskuragarri dago edo zein herritar, edo zein erakunde, eta bar. Horrekin lotuta, esan behar dizuet, Europak ere pentsatuta daka olako antzeko erraminta bat sortzea irakasleontzat, baina autoebaluazioa egiteko. Inoiz ez, gero hori ite txartel batera eramatea, bueno, hor kolektibo batzuk egiten dute, badibidez funtzio publikoan sartzeko eta hor dago indarrean ite txartela. Katalunian ere, Maite Goñik esan zuen bezala, akoratzen zarete, zegoela kompetentzia digital eta metodologikoa. Bueno, ba, digital hori lortzeko, handago on IT txartel hori indarrean dago, zanet, hortaz baliatuz, ematen da lehenengo kompetentzia digitalaren maila. Gurean, irakaskuntzan ba, oso zaila ikusten genuen, hemen, ba, jente asko daude, eta hori gainera finkatzea hain gai aldakorrakin ba, zaila egiten zitzaigun, ez? Orduan, erreferentzia bezala, emango ditugu segituan
diskomenera bera, bai ikaslentzat eta bai irakaslentzat, kompetentzia digitalen marko edo mapa, baino lan tresna bezala. Vale. Dekretotik bi artikulo bakarrik, bi artikulotan bakarrik erreparatuko dugu. 12. Artikuloa, lehenengo egunean jantzun zena, hori da pixkat gure sostengua horrek ematen digu, digitalerako. Eta gero, 9. Artikuloa, metodologia nola baiz, suspertze aldera. Bueno, artikulo honetan, lehenik eta behin esaten digu, oinarrizko hezkuntza amaitu duen ikaslea, kompetentzia digitala eta mediatikoa izan behar du. Bai? Bigarrenak esaten digu, alfabetatze multimediatiko hori lortzeko, baliabide digitalak eduki behar dira arlo eta ikasgai guzti-guztietan. Gero, modu etikoan eta arduratsuan jarduten ikasteko kompetentzia hori horrela garatu behar da. Aurreko egunetan ere, jarrerak eta balioak eta aipatu ditugu, 3. Nolabait atalak hori azpimarratzen du, ez? Bestea beste kontuan hartuz, pertsonen intimidadea, norberaren irudia, sexu joera, nortasuna, eta aurre eginez sexismoari arrazakeriari. Alderdi horiek ere sartu egin behar direlako, irakaskuntza, ikaskuntza, bestela ere, zena ere, esparru digitalean, lehen esparru fizikoan, eskola esparruan egiten dugun hori, trasladatzea. Eta azkenik, irakasleen kompetentzia digitala ere sustatu behar dela. Hori guztia lortzeko. Hasiko gea, lehenengo atalakin, amaitzen dutenean, ze gaitasunak lortu, ze kompetentzia digitalak lortu beharko lituzketen gure ikasleek. Hau eskuragarri dakazue, ez dut dena azalduko, baina hemen, gero emango dizuet, fotokopiatan ere lan egiteko, taldean. Hau da, bigarren hezkuntza bukaerarako ikaslek bete beharko luketen profil digitala, erreferentzi dezala. Badakizue, dizkomen 5 esparru bereizten ditula, informazioa, komunikazioa, edukia sortzea, segurtasuna eta arazoa bideratzea. Guztira 21 azpikompetentzia dira, informazioan 3 dira, informazioa arakatzea, bilatzea eta baitzea, filtratzea, informazioa balatzea, informazioa metatzea eta berreskuratzea, informazioa kudeatzea. Eta bakoitzan jarri ditugu dizkomen azaltzen dira 3 lorpen maila. Oinarrizkoa, tartekoa eta aurreratua. Bueno, pixkat tonalidade hauekin idea pixkat egin dezakezu eta gaina jarri dugu. Hau izango litzake aurreratua. Informazioaren bilaketan maila aurreratua lortu beharko lukete. Informazioaren ebalatzean, bai, aurreratua. Eta informazioan nolabait kudeaketan gorde, berreskuratu, hortan tartekoa lortu beharko lukete. Komunikazioan, edukia sortzea, oinaigea ere aldatzen, bigarren bezala edukia sortzea, informazio eskuratu, informazio horrekin, informazio hori tratatu, eta ezagutza bihurtu, edukia sortu, ez? Bueno, hor, lehenengoan, edukia garatzean, maila aurreratua lortu beharko lukete, eduki digitalak ekoitzi ditzaket, zenbait formatu, plataforma eta ingurutan, zenbait tresna multimedia erabiliz, eduki originalak ekoizten esperientzia badaukat. Bigarrena, integratzea eta berregitea, lehen dikzeuden eduki osagaiak nahaz ditzaket, eduki behar berriak sortzeko, maila aurreratua, egile eskubideak eta lizentziak, horrek zer ikusi handia daka jarrerakin, edo zarean egoteko jokaera batekin, tartekoa, copyright, copyleft, creative commons, lizentzien arteko desberdintasunei buruzko ezagutza intuitiboa daukat,
eta sortzen dudan edukiari zenbat lizentzia aplikatzeko gai naiz. DBH bukaeran. Programazioa, ba, maila tartekoa. Hainbat programa eta aplikazioen moldaketa egiteko gai naiz. Konfigurazio aurreratuak, gailuetan. Programazioen oinarrizko moldaketak egiteko gai naiz. Bueno, hemen dakazue profil, irtera profil hortan. Komunikazioan, ba, ikusten duzu ere. Aurreratua, teknologien bidez interakzioa, informazioa eta edukia partekatzea tartekoa. Errigintzan online parte hartzea, esan dugu, ez dela bakarrik maila akademikoan, herritar bezala ere, gizartean ere, parte hartzen hasi behar direla. Hor, oinarrizkoa jarri dugu, batez ere, bueno, ba, adinagatik eta, ondikan hain txikiko ikaslea direlako. Kanal digitalean bidez lankidetzan jardutea, netiketa, atzore ikusi genuna, tarteko maila, online etiketen printzipioak ezagutzen ditut, eta nire testu inguruan aplikatzen ditut. Nortasun digitalak kudeatzea, horre ere, jarri dugu. Eta gero ja, bueno, ba, segurtasunean, ba, gailua babestea, datuak eta nortasun digitala babestea, osasuna babestea, ingurumena babestea, eta arazoak bideratzea, hau ere oso garrantzitsua da, esparru hau, ba, ikusten zuen, beste lau azpi kompetentzia dira, eta lauetan tarteko maila askatu gau. Bueno, lortzeko erreferentzia jarriko gau. Gauza bera, lehen hezkuntza bukaerarako. Ez dut azalduko, baina hor dakazue eskuragarri. Justet, tresna oso interesgarria direla, zuen programazioetan, departamentoko lana, zikloko lana, eskolako kurrikulum proiektua egiterakoan, ba, pixkat hauek aurreikustea, modu ezberdinetan. Bat izan daiteke, egiten ditugun jarduera horietan, ze azpi kompetentzia lantzen dituzte gure ikasleak. Eta hortik hasi, holako txekin bat egin, eta esan, ba, hau ez du, azpi kompetentzia hau ez du inorrek lantzen, jorratzen ikaslekin. Ba, goazen hau txertatzea, nire, edo zure programazioan, edo bestea, edo holako proiektu unitate didaktikoan, edo, batez ere hortarako. Ez da, bueno, guztiak, lan guztian une oro sartzeko. Batez ere da, utxunea antzemateko eta horiek gero jorratzeko. Zer esanik ez, gero, herritar, hiritar bezala ere, bete beharko ditula. Orduan, nik uste dut, hori zor behar digula, ikaslei, kompetentzia digital hauek, garatuta atzera behar direla, ba, oinarrizko hezkuntza bukatzen dutenean. Aur hezkuntza kontzat ez dago hau horrendik, baina seguro izango dela irautza horientzat ere, ze txikia datoz, oso honetan, potente. Bai. Bilatzailean onena YouTube da, jartzen dutean nahi dutena, eta ja ikusten dute bideoa, eta ikusten dute, eza, eta idea ditan dute oso bizuala, oso hor dato hori irautza, bai. Bueno, bigarrena, bueno, zehose galdetzeko balima dago, zuek lasai galdetu, Bigarrenan, bueno, ama bigarren artikularen bigarren atalak, baina nola esaten digu, baliabide digitalak eduki behar direla arlo eta ikasgai guztietan. Baina ez edo nola, ez lehen egiten genuna ba, errepikatzeko, atzore aterazan, ba, eskola 2.0-ren porrota alde bat, alderri bat izan zala, bueno, ba, metodologikoki ez zala ia toki askotan ez erraldatu. Lehen egiten genuen gauza bera, digitalean. Askotan, irakaslearen azalpena edo txapa edo, bueno, ba, indartzeko, adibidez, arbel digitalak oso ondo sartu ziren, ba, bueno, gure azalpenak indartzen ditulako, asko ez ikusgarri bihurtzen dutelako, ez? Orduan, teknologia baliatu behar dugu gauza, bueno, lehen egiten ez genitun gauzak,
edo ezin genitun egin gauza horiek orain egiteko, ikasleekin egiteko. Metodologia nolabait aktiboago bihurtzeko. Ikaslea sortzailea gertatzeko jarduerak nolabait sustatze aldera. Bai? Hortan datza erronka, ez? Eta hemen dioztet aliatu honena eta lehenengo aldia da kurrikulum batean ere ba nolabait oinarri metodologikoak preskriptibo bihurtzen direna, ez? Esaten digu ja kompetentzia garatzeko oinarri metodologiko hauek eraman behar ditugula aurrera. Ez da lehen bezala loxen edo loen, bueno, ba, horruzten zula, edo metodologia guztia zirela balekoak kompetentzia garatzeko. Hon ja, esaten digu, bueno, ba, metodologia hauek direla aproposena, ez digu besteak baztertu beharri, baina nolabait hauek, hauei, eman behar diogu lehentasuna. Eta behatzigaren artikuloak hori aipatzen digu, ez? Horren esaten digu, oinarrizko kompetentzia garatu alitzateko, egoera errealeteko jarduera proposatu behar dira. Eguneroko bizitzako problema nagusiak jakintzarekin lotuz. Errealitatetik abiatu, egoera arazo errealetik abiatu, eskolakoak, herrikoak, ingurukoak, gizartean daudenak, hortik abetuta, bueno, ba, irtenbideak sortzen trebatu behar ditugu gure ikasleak. Oinarrizko kompetentzia ganoraz ikasteko, ikaslea modu aktiboan implikatu behar du, jakintza bilatzen, ikasten, esperimentatzen, hausnartzen, aplikatzen eta komunikatzen. Irakaslea, ikasleen ikaskuntzaren tutorea izango da. Zena den, ikaskuntza prozesua diseinatu, planifikatu, antolatu, hori izango da, gure lana, eszenatoki horiek antolatzea. Eta hortan digitalak asko laguntzen digu. Baliabide digitalak, ingurune virtualetik hasita, 2.0 aplikazioekin jarraituta, hortan baliabide digitalak asko lagunduko digute. Gero esaten digu, problema egoera konpontzea, eskura dauden baliabideak modu integratuan erabiliz. Baliabideak hor gero esaten digu azkeneko hortan edukiak baliabidea dira. Kontzeptuzko edukiak horiek baliabidea dira kompetentziak lortzeko. Ikasleak gai izan beharko da edukiak mobilizatzeko. Zeo zertarako mobilizatu edukia ezagutzak, baina egoera bati irtenbidea emateko. Eskolaren sede nagusia eta informazioak eta ezagutza transmititzea. Oinarrizko kompetentzia garatzea baizik. Claro, erronka hau ez dago kigu bakarrik digitala edo IKT arduradun edo IKT salseroi, hau irakasle guztiei eragiten die. Eta irakasle guztiak ere digitala gea, hizkuntza irakasle garen neurrian digitalak ere bagea. Bueno, ni baino beto, ba, aditonek azaltzen du, pixkat, metodologiaren erronka hau, ez da gaur egungo erronka, hau, Manuel Area da, eta ezagutzen duzuen, la Laguna Tenerifeko Unibertsitateko irakaslea da, aditua gai honetan, azken bolada honetan dabil, mukak, nola baite zabaltzen, MEC edo INTEFetik, Madrilgo Ministeriotik, oso MOOC interesgarriak, eta hain zuzen ere aukatzen dituet kompetentzia digitalaren inguruko MOOC-a, bideoak YouTube-en dauzkazue, hori zatitxo bat ikusiko deu, beak erabiltzen duen paradigma metafora da, nola baite, tenemos que recuperar la pedagogía del aprender creando, ikaslea kompetentzia izango da, sortuz ikasten badu, sortuz beti pentsatuz arazoei irtenbidea eman, lehen esaten genuen aprender, bueno, modu aktiboan esaten genuen, Horein, niri gustatzen gehiago,
metáforari, ¿eh? Sintetizar en una etiqueta es hablar o pensar en un modelo, un enfoque educativo de la pedagogía del aprender creando, no del aprender repitiendo como dijimos anteriormente. Y este es, digamos, el modelo más adecuado para una educación en esta llamada sociedad del conocimiento del siglo XXI, que se caracteriza, debiera caracterizarse, por un proceso de aprendizaje constantemente activo, donde el alumno tenga que enfrentarse a situaciones donde tiene que tomar decisiones de modo autónomo e innovadoras para dar respuesta, como digo, a situaciones problemáticas o complejas. En definitiva, y frente a la competencia que decía antes de dominar el saber en la cultura sólida, hoy hablaríamos ser competente en esta cultura líquida, cambiante y en constante transformación. Pero fíjense una idea que para los educadores es muy relevante e importante. Todo esto puede parecer una pedagogía novedosa, propia del siglo XXI. Sin embargo, curiosamente, las ideas fundamentales que dan sentido educativo y fundamentan esta pedagogía del aprender creando tienen más de 100 años. Autores como Dewey, Montessori, De Croly, Vygotsky, Piaget, Freire, Freinet, fueron los que nos dijeron, como digo, hace ya casi un siglo, de que la escuela debe formar a su alumnado a partir de conceptos tan básicos que ahora tienen mucha vigencia y actualidad, como son que el alumno aprenda de su propia experiencia, que sea él el constructor, el creador del conocimiento y del saber, cada vez en la medida de lo posible adaptemos esa formación, esa educación a las características individuales, personales de los sujetos que tenemos en nuestra aula, que a la vez favorezcamos un aprendizaje colectivo, cooperativo, social en definitiva, y sobre todo que no seamos, no utilicemos como docentes una metodología del aprender repitiendo lo que dice el libro de texto, sino que les planteemos proyectos de trabajo, de investigación, de indagación, de exploración al alumnado para que él, como digo antes, vaya construyendo el saber utilizando la red. Para acabar, Manuelareak diona, ba hori, hau zela oin asmatutako metodologia, pedagogia, hori gehieno badakigu, saia da gelera eramatea. Proiektutan lanitea, ez du esan nahi, une oro proiektutan inbarrala lana, ez? Irakasleo ezin dugu, ez dakagu denborarik hori dena antolatzeko. Gero ikusiko de hori, ikasmaterialak, eta ikasmaterial digitalak ere, laguntza ematen digula hori aurrera eramateko. Honen harira, komentatu behar nizuen, adibidez, ba, Finlandian, modan dagoen sistema hortan, irailetik aurrera txiko dia kurrikulum berri batekin ere lanean, eta hain justuan alde batetik jorratuko dituzte 7 zehar kompetentzia, oso antzekoa gure 5 hoiekin, 7, eta arlo guztietan landu beharreko kompetentziak izango dira. Eta gero, ikasturtean zehar behartuta dago dira gutxienez astebete proiektutan lan egiten. Gutxienez astebete proiektu interdisziplinar bat antolatu behar gote irakaslek. Ikasleak, indarrean jartzeko kompetentzia guzti horiek. Orduan, honek ez du esan nahi dena oain proiektutan lana inbartegula, baina tartean egin behar direla guk sortua, beste batzu sortua, edo ikasmaterial jakin batzutan oinarrituta. Baina metodologia benetan auzia hor dago, kompetentzien garapenerako, kompetentzien ez hainbeste teknologikoa, ni uste, etena hor daukagula. Esaten dute, bretxa digital, bretxa, nire ustez, bretxa metodologika daukagu, hor taskatuta daukagu, kriston beldurra ditugu, hau aurrera datatzeko. Eta hor dut, behar dugu andamiaje hori.
materiala, proposamena, eta elkarlana, Jordi Adelek esaten du beti, nahiko esango litzake irakasle bakoitzak unitate didaktiko bat edo webquest bat sortuko balu, eta besteekin konpartitu, pentsa zenbat material izango genituzken. Modu honetan gero lan iteko. Bai? Orduan, bueno, alde batetik ez agobiatu ere, baina honetan ere trebatzen joan behar gea, aldiro, ba, proiektu batzuk, modu honetan lan egiten ikaslea protagonista izateko, ikasleak bueno, ba, kompetentziak tartean digitala lantzeko. Bueno, eredu batzuk ekarri dizkizuet, gero ere landuko ditugu lansaiotan, berritze egunean sortzen egia olako ejemplifikazio batzuk, unidade didaktiko bat izan zitekeen, edo sekuentzia segida didaktikoan zuen bezala. Ikasleen, ikasleen jartzen zaio, nolabait arazo egoera bat, problema bat, ez? Beharrezko alda txertoa jartzea, beti oinarrituta realitatean, ez? Ba, 2015-eko ekainean, hil egin zen difteria jotako Kataluniako 6 urteko aurra. Hori prensa eta komunikabideetan azaldu zen. Gaitz horren lehenengo kasua da estatuan, bueno, Gironan gertatu zen. Problema. Zure ikastetxean medikuntza alternatiboaren aldeko zenbait familia daude, eta zure ikaskide batek ez ditu hartu dagozkion txertoak. Gai horren inguruan interes handia sortu da, eta zuek errealitate horri buruzko iritzi kritikoa garatu behar duzu. Gai horren inguruan informazioa eskuratu behar duzu, irizpide personala eta arrazoitua edukitzeko, gero lantaldean egingo duzun txostenean azaldu eta argudiatu ahal izateko. Orduan, xedea zein da, txertuaren beharraren gainean iritzi personal arrazoitua ematea. Ataza, beti onbar du zertarako bat. Azkeneko lana taldeka aurkezpen bat egitea izango da, nun gaiarekin lotutako argudio testua eta irudiak agertu behar diran, eta bar, eta bar. Eta hau dana produkzio digital batean, seguruna bukatuko du. Ez da zertan beti digitala izan behar, izan daiteke erakusketa bat, izan daiteke kanpaina bat, izan daiteke hitzaldi bat, baina produkzio digitala egiten badugu bukaeran, seguro indar gehiago emango diogula. Gero blogea jartzeko, edo bideoan grabatuta noa jartzeko. Piskat, hildo honetatik, junbarko gineke, ikaslea benetan egoera errealetan eta arazoen aurrean jartzeko, eta eurek informazioa eskuratu, aztertu, modu kritikoan aukeratu, hortik ezagutza moldatzen jun, ero horri zeirten bidea mango dion eduki digital bihurtu, bueno, ba, praktikan jarriko luke, atzo amaiak azaltzen zigun, plearen ikasteko modu hori. Bueno, beste bat ere badaukagu, baina gero taldetan olako egoera jarriko dizkizuegu gero, ba, pixkat, ze jarduera digitalak egingo zen ituzketen hortan ikasleekin. Beste egoera real bada, ba, bueno, ba, Gasteizen tranbia linea berri bat behar dute. Orduan, ze proposamen egingo zen ituzken, edo Mendonostin, orain metroa dalata, bueno, ba, egoera real bat izan daiteke, informazioa eskuratu, kontrastatu, modu kritikoan tratatu, bueno, gero proposamen jakin batekin, eta beti zertarako batekin. Bueno, ba, bukaeran ingo deu, idatzi bat udaletxera, auto-auto abestea eskatzeko, edo honetan erreparatzeko. Bueno, marko pedagogikoak esaten digu, atzo amaiak hain ondo saldu zigun plearen ikasteko modu hori. Oinarrizko hezkuntza amaitzean, ikasle guztik eduki behar dute plea ple delako hori. Eta ple delako hori da ikasteko modu berri bat. Norberak erabiltzen dugun, tresna zerbitzu konexio multzoa, kompetentzia berriak eskuratzearekin lotutako helburua lortzeko, batez ere
bizialdian zehar gero ikasten jarraitzeko. Modu autonomoan, modu kritikoan ikasle horiek jarraitzen, ikasten jarraitzeko. Eta hau da pixkat planteamentua bai Amaiak erabiltzen duna eta bai David Alvarezek erabiltzen duna plearen inguruan. Hemen pixkat islatu naiz izan dut dizkomen bost esparru ere moiek, informazioa, komunikazioa, edukia sortzea, segurtasuna eta arazoak bideratzea, baina beste modu batean metodologia horrekin uztartuta nola bait. Zategu, metodologia aktiboan lehenik eta behin egon behar du arazo egoera bat, arazoa bideratzeko erronka bat beti eta ataza bat. Hortarako informazioa bilatzea zenbargea, informazio hori kudeatzea, horrekin eduki bat sortuko dugu, izan gehienetan talde lana izango delako, eta gero komunikatu egingo dut, partekatu, zabaldu, sortu dudan eduki hori. Plearen inguruan mugituko litzake ikasteko modu aktibo hori. Eta jakina, segurtasuna beti hor bermatuta edukita, bai jarretan, bai erantzunkizuna, eta bar. Guztira, problema egoera erantzuna emanez, sortuz ikasi. Sortuz ikasi izan beharko luke paradigma berri hori. Hau dana, bueno, atzuko ziren una, informazioa bildu, aztertu, ez dut errepikatuko. Bueno, nik proposatzen dizuet, plearen planteamentu hori arlo guztietara eramatea. Disziplina guztietan lan egitea modu hortan. Bai? Zesan dugu, zehar kompetentzia danez, komunikatzeko kompetentzia eta digitala, disziplina baitako kompetentzia edo arlo guztietan landu beharko dugu. Guztietan. Eta hemen, gure aliatu berezia, izango da, teknologia arloa, teknologia kompetentzia, kompetentzia teknologikoa, batez ere bigarren hezkuntzan lan zen dana. Pasako dut, ze uste, denboraz, hemen jarri izkizuet, ebaluazio irizpide batzuk. Hizkuntza kompetentzian, zientzia kompetentzian, hor ere txertatzen dira ebalatzeko irizpide digital batzuk. Baina, bueno, jungo geha teknologiara. Heziberren teknologia kompetentziak hartzen du ere digitala. Nolabait, hor, olako uztarketa edo pareja betxo. Egin da. Teknologian, nolabait, arrakasta orain, teknologia arroa. Bigarren hezkuntza, izugarria da. Emergente bada, gaur egun. Batez ere, teknologia digitalare oso ondo txertatu dulako euren proiektotan, ez? Teknologoek esaten dute beti, baina gu aspaldia egia proiektotan lan egiten, eurek horrela egiten dute lan. Arazo teknologikoak zehaztasunez hautematzen dute. Ingurune teknologiko baliabideak anitzetan mugitzen dira, irtenbide teknologikoa beti saiatzen dira sortzen. Modu honetan, aspaldia idea lan egiten. Eta digitala oso ondo txertatzen nahi dira. Robotika dala, scratch dala, hori guztia oso ondo irude impresioa, hori dana oso ondo txertatzen nahi dira lehendik dira metodologia hortan lanean aizirelako. Bueno, teknologia arloa oso ondo tortzen zaigu dizkomen edo kompetentzia digitalen zenbat esparru indartzeko. Alegia, edukia sortzean, ikusi dugu 3.4 hortan programazioa azaltzen zala, ikaslek programazioaren astapenak eta garatu behar dituzte. Bueno, teknologia kompetentzian, teknologia badakizue lehenengo bigarren eta hirugarren DBH-en denontzat derrigorrezkoa dela, eta laugarren DBH-en hautazkoa. Baina lehenengo 3 urte horietan, derrigorrezkoa da. Orduan, hor daukagu oso tokiona
indartzeko azpikompetentzia hauek. 3.4 edukia sortzea, programazioa, robotika, web garapena, segurtasuna, batez ere gailuan nolabait erabilpenean trebatzen direlako, arlo hortan, gailua babestu, sareko arriskuak ekiditu, pribatasuna, nortasuna digitala babestu, arazoa bideratzea, bai teknologiko txikiak edo arazo bestelako arazo konplexua hoi ere irten bidaganez. Orduan, teknologia arloa oso esparru interesgarria bihurtzen zaigu honetan, kompetentzia digitala garatzeko. Eta, ez dakit denbora aldean zemoz gabiltzan, lehenengo hezkuntzan, bai, lehen hezkuntzan ere kontuen hartzen da alderdi hau. Ingurune arloan, bloke batzutan, laugarren blokean dela, proposatzen da olako proiektu bat itea ikaslekin. Laugarren mailatik aurrera, proposatzen da proiektu teknologiko bat egitea, batez ere, adibidez, eskratxe. Hemen dakazuen, Aduna Herri Eskolan, egindako lan batzuk. Kaixo, arratsaldeon. Aber, zei zatea zuek iten? Historioa, eskarretz programakin. Da, neu, historia bat, dala, historia bat, doala, eta gigantea esnatut eta erraldoia. Eta demostrazio bat ingaldi guzue. Bai, Xopoletia. Eta zuek, ze izate egiten? Pues, guaia egiten jokuak, adidez, nikinet joku hau. Bideo jokuak, eskratxekin, bideo jokuak egin daitezke. Hil egiten da, eta hiltzen daren mezu bat bialtzen du, eta fondoa aldatiten da. Oso ondo. Eta zuek ere, ze izate egiten? Leno joku bat indeu, eta eta baren egiten beste joku batzuteko ideiak hartzen. Oso ondo, oso ondo. Eta zuek, zein zatea? Guaia errefrakzioa islapena eta kolorez deskomposaketan teoria bat idazten. Eta zerat izabete hor, bateri gabe gelitu atzeate? Bai. Bale, bale. Ezu, zein zatea horriken? Eta, nola funtzionatzeu, aber? Hemen matu ikutzezu hau, eta ireki matu zu. Hora? Pasa. Eta pasa egitea. Oso ondo. Jesus, eta hoi programazia akutsikei ez ordena horre, aber ze pro... Eskratxekin. Eskratxekin. Oso ondo. Eta zu? Pues gu indau astensorea. Ematen bai oso... Bai, baina barkatu, hor, etxioi zer da? Etxioi, hau da, guendela bi, oza, guendela irurteko maketa bat. Eta, guain, indi hau astensore bat. Eta, ematen bai oso lehenengo botoio batei batei, motira batea, eta bero bi eta irua. Nen mazo desmostratu. Bai, aber, aber. Mandioan lehenengo hain. Lehenengo solairua. Eta hitz? Bigarrengo solairua. Bigarren solairua. Eta azkeneko solairua. Zero solairua. Eta ahotsa ere zuek sartu iozue? Bai, logarrengo mailako. Oso ondo. Bueno, eskarrik eusko denei, eh? Zorregatik. Bueno, agur, adio. Bueno, ikusten ez ezea artista, adian, eh? Hori, lehen eskuntza. Adina, horiek bosgarre maila horrela izango da.
Bai. Baina bi ez uneko joko bitxia. Claro. Claro. Eta esate aitortzen ziaten eguarditan ere gelditzen ziela iaia bazkaldu gabe. Ba, buru belarri horrekin a ber nola zehatzen arazo hau bestia zakizer, bueno, ba eskerri txikitan gauza asko ditez. Bai, bai. Baino bai. Ikasle emanezkeo bidea eurek ere zentratu eta iten dute lana horrela, eh? Bueno, ba hori pixkat teknologiakin lotuta, ez? Digitalak indar handia hartu du azken bolada honetan, ez? Inguruneko proiektu bat. Inguruneen dagoen bloke bat da pixkat makinak eta teknologia eta hori garatu, eh? Betiko gaia da. Bai, hori da. Bai. Oso, bai, bai. Proiektotan, aduna bai, proiektotan bai. Bai, bai, bai. Bai, bai metodologian ja trebatuta, ja, hombre, baldintza bai ere bai, hori egia da, eh? Baina, lehendik ere, ba, proiektotan lan egiten ohituta zeuden. Bai, herri eskola da, bai, eskola bakarra. Ni brometan esaten nien, ba, ez da larritzekoa, Irizarrek orain lantegia mugitu zana, justo autobus berriak eta adunan ingo ditu, ez? Eta esaten nien, ba, ez da larritzekoa, holako neskamotikoak ikusita, ba, Fitxauta, ja, Irizarrek. Fitxauta, ja, fijo. Bai, bai. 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 Bueno, Edurne sauten zuen lehenengo unean ja aterazun pixka gai hau eta bea hor da bil ere gai hau ez sustatzen, informatika fakultatetik eta. Bueno, ebaluazioaren inguruan, ba zer gutxi, ziberrikundikan ez daka proposamen jakinik ebaluazioa aurrera tratzeko, baina ematen digu hemen pista bat, kompetentzia digitala ezin da neurtu, baliabideen erabilerari edo erabileraren maiztasunari buruzko datu kuantitatiboan bitartez bakarrik, Aztertu behar da ea baliabideak modu egoki, eraginkor, etiko eta arduratsuan aplikatzen diren bizitzako alor eta egoretan. Hori esaten digu, Atzo aterazan gaia da, esan da, teknologian erabilpenean jarrera, balioak, hori guztia. Bueno, eta ebaluaziorako tresnarik potenteena portfolio dugu. Digitalean gaina oso ondo moldatzen den tresna bada eta oso potentea da. Ez iberrik ez duzaten, baina gure gomendio bada. Portfolioa erabiltzea ikasleen ikaskuntza prozesua evidentziak horre gordetzen juteko, evidentzia digitalak, egiten dituzten lanak, pentsa, aurrezkuntzatik jasotzen hasiko bagina, ikasleek egiten dituzten lantxo horiek biltzen joango bagina, zen olako altxorra izango genuken, Eta ez bakarrik bilduma bezala, Bueno, ba, hausnarketa personala egiteko ere, norberak, bueno, ba, jabetzeko zen olako ikaskuntza progresioa egiten duen, nola ikasten duen hobeto, zer ateratzaion hobeto, hortarako oso erraminta potentia da, metakognizio hori egiteko. Azken finean, bea autonomo izateko eta ikaskuntza ikaste prozesuak aurrera bea bakarrik ateratzeko. Irakaslearen kompetentzia digitala, bueno, ba, hemen txedakazue, lehen ikaslentzat erakutsi dizuedan marko mapa hori, egin dugu proposamena ere irakasle ontzat. Diskometik abiatuta, hemen duzue, horri aldea osatzen zen, birritzegunen sortu genuen, moldatu genuen webgune bada, digitala.birritzegunenagusia.eus, baina hor, estekatuta dakazue. Ba, hemen dituzue irakasleen formaziorako berez erreferentzi jakin batzuk azpi kompetentzia bakoitzean ze lortu beharko genuken ba irakasle kompetentzia digitala izateko.
Ontarako, ba, erramintak ere baditugu. Ikanosen autodiagnostiko hori komentatu deu. Eta pixka gero formazio ikastetxean aurrera ateratzeko, ba, zenbat baliabidere biltzen nahi gea. Hemen, eta azpi kompetentzia bakoitzakin estekatuta daude, ba, zenbat baliabide, baina interneten sarean topatutako baliabidea. Hau, honen sedea zen da, ba, pixkat ikastetxetan egiten ari zareten formazioa, ba, pixkat bideratzeko gida moduan izateko, lehen esan deguna, ba, ikaslekin guase txekin hori egitea. Ber, ze azpi kompetentzia lantzen ditugu gure ikastetxean, edo irakasle klaustroan, zeintzu falta zaizkigu? Bueno, falta zaizkigu noiek, ba, guasen hobetzea. Modu hortan lan egiteko. Autoebaluazio horregatik ona da. Klaustrozoak egiten badu autoebaluazioa, gero ateatzen den argazkian ikusten dira argi ilunak. Bueno, ba, ilun horiek pixkat argitzen juteko baliogarria da estrategia hau. Bueno, Manuel Areak dio, irakasleon pixkat lana, behak ere beste metafora, hiru metafora hauek erabiltzen ditu, ba, izan behar dula, eduki nola baliabideak aukeratzea, content curator, aurrekoan ere komentatu genuna, baliabide onak, kalitatezkoak bilatzea, aukeratzea, gero gelan erabiltzeko, remisa aurrera eramatea, hori betitik egin dugu, hemendik hartu handi bestea, eta moldatu gure materialak, eta nolabait community manageren lana egitea gelako familikin eta nolabait komunitate hortan. Zabaltzen, zabalduz, ba, zuk topatzen duzun informazioa, lantzen duzuna, nolabait, gela zabalduz ere, klase ordutik kanpo, ikasleak eta familiak lanean jarraitu alizateko. Bueno, eta ja bukatzen juteko, ikasmaterialetan ere erreparatzen du Heziberri dekretuak. Eta hortan, 26. artikuluan esaten du, ba, erabilgarri edo erabili behar ditugu material didaktikoak bat etorri behar dutela hezkuntza eredu pedagogiko honekin. Bai? Esan dugun metodologia eta planteamendu horiekin bat etorri behar dutela. Orduan, hemen utzi dizuet gida bat, bueno, azken finean da, irizpide zerrenda luze bat, materialak aukeratzera juterakoan, ba, fijatzeko ze irizpide, irizpide horiek betetzen dituzten material horiek, ze hemen dana dakigu, lehenengo egunetik esan zen duten, irakasleok ezin dugula material guztia sortu, ezin dugu dena egin, ez dago denborarik, ez dago indarrik. Orduan, ikas materialak digitala bat ez ere, aukeratzerako orduan, bueno, ba, irizpide jakin batzuk bildu ditugu zerrenda hortan, beti ere Heziberriren metodologia horrekin. Bat ez ere, bueno, ba, proiektutan oinarritutako unitate didaktikoak izatea, ba, fase desberdinak planteatzen dituztena, ba, hasierako fasea, garapen fasea, aplikazio fasea, orokortze fase bat, horrela datozen nolabait materialak edo proposamen didaktikoak nolabait bere ganatzeko eta gero erabiltzeko. Horiek gero gu moldatzeko edo aldatzeko edo gelan erabiltzeko. Bueno, hortaz gero Josunek nola egingo digun, hor utziko dut. Eta azkenean, ba, gomendio bat. Eskolen arteko lankidetza proiektuak ezagutzen dituzue, norbaitek entzun du inoiz Itwinning proiektua, Europako Itwinning proiektua, bai, hemen batzu bai. Gero, bueno, hemen ere baditugu pelutxe proiektuak, aurrezkuntza, bai, asmakillo, zondo, eskerra. Bueno, ba, hortan, badamakigu urte desente batzuk, ba, hori sustatzen, ez? Da, laniteko oso modu interesgarria, bai ikasleentzat eta bai irakasleentzat. Zer nola bai da, sare lana indarrean jartzea.
Eta ez bakarrik kompetentzia komunikatiboak eta digitala lantzeko. Edozein kompetentzia landu daiteke, hemen proposamen proiektuak irakasleen artean adostu egiten dituzte. Atzo esaten genuen hori modu informalean erresago ikasten dela, eta ez, gure arteko nolabait lan eta laguntza hortatik gehiago ikasten dela, ba, pixka filosofia hortan oinarrituta daude lankidetza proiektu hauek. Orduan, ikasle pasatzen dute izugarri ondo, zehuntzat da erronka ikaragarria beste ikastetxe, beste herrialde bateko ikastetxe batekin lan egitea, bueno, pelutxeak adibidez aurrezkuntzan dela herri batetik bestera, ondoan dagoen herri batera, baina izugarri ondo pasatzen dute eta egun eroskatzen dute bloga zabaltzea, abertze jarri dute beste, ze argazki igo duten, etxerare juten dira eta etxekoekin ikusten dute, sortzen dute, parte hartzen dute, inklusio digitala, modu oso errexean, bueno, ez, zer esanik ez, aurre eskuntzako irakazlea direla, bueno, segitun jartzen dira olako proiektotan. Baina da, modu oso potentea ikasteko bai ikasleak, zera mataituzte lan proiektuak gelatik kanpo, eta zabaltzen dute nolabait eraldatzen da gela, eta irakasleok ere ba, beste modu batean ikasten dugu. Ze askotan izaten da, nola egin duzu bide hori, edo hor jarri duzun hori, eta besteak esalduta erresago ikasten dugu, ez atzo esaten gen. Modu hortan, gaina eroso, esan edo, euren artean adosten dituzte proiektuak, eta gero horrera eramaten dute, eurek markatutako denbora moduan, eta... Bentaja gure proiektotan, ba, bertan daudela eta askotan egiten dutela ere elkartze egun bat. Eta gaina, balio erantzi horrekin, ba, bueno, zugarri emozionatzen dira eta pasatzen dute oso oso ondo, ez? Asmakillo proiektua ere, idazketa, irakorketa prozesua laguntzeko nolabait bideratzen dugu, Eta hortan ere, beste alfabetizazio mediatiko hori lantzen dugu, ze produzio digitalak ere egiten dituzte, baina oso modu librean, zan, inorrez dago derrigortuta, astero inbardezu ekarpen bat blogean, astero erantzun bardezu, ez, eurek, pixkanaka, eta ni aholkatzen dizuet, onak hurbiltzea olako proiektuetara, eta Europan zer esanik ez. Horre, badago, ituinin barruan, eta ez da bakarrik inglesez, egin behar diren proiektuak, edozein hizkuntzetan egin daiteke. Eta aholkatzen dizuet, hurbiltzea hauetan, beste modu batean egiten delako lana, beti metodologia aktiboetan, proiektuetan sortu, eta ikasleak hor bide bat utzi dizuet, izugarri ondo pasatzen dutelako. Hemen txutziko dizuet, gero galderaren balbari magonen inguruan, Ba, hau dia, gure pelutxe artistak. Bai. Eta ez da bakarri pelutxea protagonista, benetazko protagonista ikasleia eta andereño. Ikasten dute, eure gero aitortzen dute. Baina, zenbat ikasi duan, ordenagailuk inbestea eta familiak eba. Bueno, ba hori pixkate. Animoak emateko, ez da lain zaila. Olako estrategien bitartez, seguro lortuko dezuela. Bueno, gracias.